Urak bere bidea topatzen duela dio Aranaren kantu honek, Hurbil deitzen den kantuak, eta Hurbil izeneko diskoarekin da atera berri da, ez? Mirari Arana, gurekin daukaguna disko hau aurkeztera. Mirari Arana, kaixo zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, zer moduz? Ondo, hementxe, esan dudan moduan, ez? Nolabait ere, disko hau ez, atera berri dela. Aurreko batean izan zinen, singela aurkezten izan zinen, baina nik galdetu nahi nizun, aurduan nizulako galdetu. Proiektuaren sorreraz, noiz eta non sortzen da Arana proiektua? Nik beti da nik idatzi izan dodaz kantak, baina, orain dala urte bete erabekin eban apur bat proiektu bat ateratzea eta zeo zer solidoagoa sortzea, ez? Eta orduan, erabakin eban Arana izenpean, nire abizenari horre referentzia eginez, abestiak txukun grabatzea eta disko bat sortzea, edo hasierako aurkezpen epe bat sortzea. Begira. Eta, karo, hau azten zara pentsatzen egozten, baina zu musikan aurretik ere bazen biltzan? Musika beti egin izan dut, musika eskolan, kontserbatorioan, denbora librean eta, baina bai, eta gero aurretik bai lagun batzuekaz jotzen ibili izanaz, kabernetan, eta musika beti egon da oso presente, nire bizitzan. Pentsatzen dut, Bilbo inguruan guztia, ez da, edo Bilbotik ere irten zara? Bai, ez Bilbo inguruan dana. Ados. Oraingo honetan ordea, disko bat osatu duzu, prozesuaz galdetuta, nola izan da prozesu, esan nahi dut, zuk sortu eta gero, monde irekin ibili zara, ez? Hori da. Bion artean ondu duzu diskoa edo nola izan da prozesua? Bai, baitu, nik letrak eta bestiak sortuta neukazan, jaurretik, baina, falta jakien apur bat, norabide bat eta struktura bat, ez? Eta berarekin lanean hasi nintzen, eta hasierako eskeletorreri forma eman geuntzan, eta bion artean ziginen erreferentziak bilatzen, soinu konkretu bat bilatzen, eta izan da talde lan bat, bion arteko talde lan bat. Instrumentu guztiak eta biok jota izan dira? Begira, pianoak bai, baina gainerako instrumentu denak berak jo ditu. Makina bat, multiinstrumentista, gitarra, bajua eta bateria berak jo dauz. Begira, hortaz zu pianoa zenkarratu zara diskoa. Bai. Kantua, Hurbil entzun dugunak, badu alako country ukitu bat, folk ukitu bat, hortxez, folk eta country arteko zerbait bada, batez ere akustikan eta erritmoan, baina gero gitarra elektrikoarekin kontrapuntu bat, ez? Jartzen zaio abestiari. Ez dakit, kantu honetan, orokorrean, zein izan den leitmotiv esan duzu, ez? Soinu bat bilatzen saiatu zaretela, zein izan da, nolabait ere abia puntua edo, zein zen bilatu nahi zenuten oreka edo erdiko puntua? Gehien bat, countrya eta folka beti egonda nire oinarrietan edo, nire nerabezaroan eta entzuten izan dodan musika izan dalako. Baina aldi berean, denbora aurrera joan ala, beste referente batzuk eta izan ditut, eta saiatu gara dan guzti hori uztartzen. Eta nik uste dut horregatik, punto desberdinak dauz eta ikutu desberdinak dauz kantuetan. Ados. Esan duzu, nera bezaroan country eta folk entzuten zerutu, kuriositat ez zer entzuten zenuen? Nire pasioa zan Taylor Swift entzutea. Ados. Taylor Swift izan zan nire nera bezaroko abeslaria. Baina gero The Lumineers asko entzun izan dut, Manford & Sons eta horrelako taldeak ere. Ados. Dira referente interesgarriak, ez dago inolako zalantzarik. Hurbil kantuan, kantauria aipatzen duzu. Bai. Kantauri itxasoaz ari zara? Bai. Azkenean itxasoa eta beti izan da oso, gure gertuko zer, eta nire bizipen asko horren inguruan edo
mugitu izan dira, bai lagunekaz eta familiagaz, bueno. Eta hor, ez dakit, hurbil honetan nik ikusten dut, ez dakit, harreman bandola bitera apurtzen dela, eta naiz eta min egiten duen, gertu, ez, mantendu nahi den harreman baten inguruan ari zara. Hori da, bai, apur bat hitz egiten dut, zelan harremanak, forma desberdina hartu dezaketen, eta maitasunako bai, ez? Eta arduan, zelan dauen modu bat, harremanak transformatzeko maitasunetik eta ternuratik eta kariño horretatik. Askotan beti bizitzen dugu apurketak eta oso modu bortitz dramatiko batean eta batzuetan ez da holan izaten. Eta nik nahi neban hori nabarmendu apurketa horretan. Apurketa denak ez duela zertan izan dramatiko eta triste. Triste puntua beti izango du, ez? Hori da, bai, tristea bada, baina saiatzen da hortik honen ateratzen, ez? Bai. Bueno, hori pasata, bigarren kantua, entzongo du zati bat, badu sarreran soinu berezi bat, eta entzongo dugu. Zati bat Venezia kantuarena. Presa gabe lasai, ez dakit nola jasaten duzun turista guztien sama. Irrifare batez danak agurtzen gaituzu, baina ondoratuko zara. Berezia, Venezia, Berezia, Venezia, beste maitale bat, besterik ez naz, zure kanalez duetan, zaburgarri nizen doazu, gezurren bat kontaidazu. Berezia, Venezia, Venezia, presa gabe lasai, dirira sobran izango dut banatzeko. Zao bela noizbait, berriz bueltan izango nauzu, bost urtaro bizita gero. Eta esan dugun moduan, Venezia kantua, bateria soinuak, eman dit atentzio hemen, ez dakit gozotik tira duzu, kantu honetan oso gozotik tira duzu, ez dakit hemen kasu honetan zein den referentzia. Veneziarekin geneukan zalantza asko. Nik hasieran Venezia sortu neban pianoagaz eta oso tono lasaia zeukan. Nik sortu neban kanta hau, tituloak dino bezala, Venezian. Veneziara egin eban birai batean. Eta, soinua, ezakit, ez nintzen identifikatuta sentitzen hasierako soinu lasai horregaz, eta mandeigaz batera, esan eutzan behitu, zer desberdina behar dut, zer dinamikoagoa, aktiboagoa, ez dakit. Eta, bion artean hasi ginen soinu hori bilatzen, nahiko askoz be poperoagoa dan soinu bat,
aurreko country ikutu horretatik aldentzen dana, eta, bueno, horrela sortu zen Venezia. Bueno, esan duzu, Venezian idatzia dagoela, baina batek garbi xamar esango du. Baina Venezia, akaso ez da Venezia bakarrik? Hau da, personifikatu daiteke Venezia, ez da? Hori da, bai, da, Venezia eta nire arteko, konparaketa da, bion arteko elkarrizketa bat izango balitz bezala. Bilatu nahi izan dut, Venezian, ez dakit lagun bat egaz hitz egiten egongo banintz bezala. Eta, bueno, hori da, bat. Ados, niri iradokit, baten bat lorez lore ibiltzen denari buruz ari zarela ere, pixka bat, harreman batean, helduta eta geratzen dena baino, batetik bestera bilen bat iradokitzen din niri, ez dakit, izan daiteke, baina, a principios, nire momentu apur bat ez egonkor batetik idatzita dago, eta horregatik esaten dago, beitu, bueltatuko naz, pasatzen danean, 5 urtaro metafora erabiltzen dut. Bosgarren urtaroa, zein izango den, bosgarren urtaroa, ez? Niri hori ere etorri zetura, galdera hori. Ez dakit zein izango den bosgarren urtaroa, baina, Venezian, 4 urtaroen kontzertua, Vivaldiren 4 urtaroen kontzertua entzun neban, eta esan neban beitu, 4 urtaro pasatzen diren, nik behar dudaz 5 urtaro nire egonkortasun hori bilatzeko. Eta horregaz jolastu izan dut apur bat. Esan duzu 4 urtaroen kontzertu entzuteko aukera izan zenuela, hori berezi izango da, ez? Bai. Oso polita izan zen, Veneziako bidaia, gainera izan zen, lehengo bidaia, holan bakarrik egiten ebana. Eta bai, ez dakit, topan eban Venezian, iriarekin, ez dakit, olako gertutasun bat, eta, berezia izan zen. Berezia. Hori da. Venezia aipatu dugu, Venezia entzun dugu, eta ziztadak ere, esan dugun bezala ezagutu genuen, ziztadak kantua. Claro, pasa denbora bat, eta denbora hortan nolako posoa edo nola sentitzen duzu, claro, atera duzunetik ona denbora bat pasa delako. Bai. Oso gustora nago, abestiarekin egia da, ziztadak eukin dauzala transformazio asko. Ziztada bai, oso modu akustikoan jaio esan, diskotik lehengo sortu nuen kanta, eta transformazio asko bizi izan da, orduan niretzako uste ziztadak beti izango dela oso kanta garrantzitsu eta berezia. Naiz eta garai desberdinetan entzun edo abestu, beti izango da niretzako, abesti garrantzitsu bat. Bai, gero, ez dakit nola sortuko zen, baina, karo, gero entzuten dira, filtratutako elementuak, lofi puntu bat, ez? Gero, gitarrak, txorusarekin, topera, eta akorde bereziak sartzen ditu, kantua, nola baitere, minoretan dago, eta, eramaten duzuzuk progresio batean daramazu, ez? Baina, akorde, olako, ez dut esango disonantzia, ez delako disonantzia erabat, baina, ez dakit ez, bagira ez dakit aumentada, disminuida, edo septimak, edo zer diren, baina haren akordeak ez dira, ez doaz bat, nola baitere, ez? Ez, bilatzen dugu apur bat akorde horiekaz, iluntasun puntu bat, desegonkortasun puntu bat, entzulearengan esatea, zer da hau, zelako inestabilidadea, olako ezegonkortasun bat sortzea, bilatzen dugu. Kantak daukana, vamos. Gainera bada akorde bat, bukaeratan, ez? Nola ere zintzilik usten dena, deserosetasun puntu bat usten duena. Hori da, bai. Eta hotxean, oi hartzuna, sinteak ere nahiko gaseosoak dira, ez dakit. Iluntasuna, baina mistizidade puntu batekin, ez da? Bai, izan daiteke. Bai. Memoria utxe egingo dita kaso, baina orduan ere uste dut galdetu nizula, ziztadak zer ote zen. Baina
harremanek min egiten duteneko ziztada da, esan nahi duzuna. Gogoratzen dut, galdetu nizula orduan ziztadak eta esan zenian. Gaueko ziztadena, Hori, gogoratzen duzu, ez da? Da hori esatzen nian, ezetz. Ez. Baina... Ez da harremanetaz konkretuki, izan daiteke, baina da, bakoitzak gure barnean deko guzan zaurietaz, eta zauri horiek ikutzen dizkibutanean, egiten duen ziztada moduko edo min gogor hori. Eta horri buruzkoa da. Bai. Hau da, ikuste, harreman ez zer bat zen hori beste Google tekla ukitzen duten ukitu gara zen tokian. Bai. Karo, min mota desberdinak sartzen dira. Ez dakit, zer da, nola baitere Venezian sanatu zenituen zauriak irekitzen direla? Bai, izan daiteke. Bueno, Venezian oraindik min horiek ez zeuden itxita, Baina bai izan, bilaketa bat, venga, honek itxiko dira, eta aurrera egingo dugu, eta ondo egongo gara. Eta, bueno, ziztadak da, hor momentuan edo osatzen zauzen momentu horretan, batzuetan, agertzen zara, leku batzuetan, non badakizu min egingo zaituela, eta badakizu hori igual beharra da, ez dala momentu horretan egon behar zaren lekua, baina alan dabe, hor egoten zanetan, zauri horiek, zabaltzen dira, edo bai, apur bat. Eta hori guztia esan dugu moduan, iluntasun batetik. Hori da. Bueno, entzungo dugu, zizta kantoren zati bat ere. Vale. Ziztada bat, oarkabean iretzi da, gupida barik ziztada bat, beste behin beste biktima bat. Maskara da, ezagunez lagunak, bezfidantzazko begiradak, itzalpeko jola zaziko da. Arnazetenean itzak egiten dira trakestu, teklatu baten atzean ezin azenean babestu. Iezi zauzela badakit, gordeko zeitu dalak jakin, zutan dauen gau bontan. Katu altza, balz dotore bat joka, urreratzen da nigaz dantza, egiteko esan di xuxurlaka. Ezin asma, norden zure begitan, ate jokata ezin asma, partida luzea dugu antza. Zauzela badakit, gordeko zeitu dalak jakin, zutan dauen gau hontan. Ikasi, berregin okertu eta ikasi, soinu harriak sortaraziz, kantuako egunetan. Iezi zauzela badakit, gordeko zeitu dalak jakin, zutan dauen gau hontan. Iezi zauzela badakit, gordeko zeitu dalak jakin, zutan dauen gau hontan. Ziztada bat, oarkabean diretzi da, gupida barik ziztada bat, beste behin beste biktima bat.
Pistadak entzun ostean, bagoaz, udara. Ez izu galdetu, Veneziakoa udan gertatu dute zen. Ez, udazkenean. Udazkena zen. Bai. Claro, lau urtaroetan oso desberdina da, nola bizi behar den zehara hori, ez? Bi aldiren lau urtaroena ere, urtaroen arabera asko aldatzen da. Asko. Eta Veneziak udazkenean dauka kolore larain ilun oso polit bat, egia zan. Bai. Ni behin izan ez, udan izan ez, eta demora gutxi, hori esan behar. Udan ez dakinik hain gustora egongo nintzateken beroarekin. Hori badago, udak hori badu. Bai. Galdetzen izan, ze, karo, urrenko kantua abuztuak 13 da, eta horregatik esaten nuen. Bueno, hor, badira gauza desente, kantua bukerarako esan dut, kantu kasik sinfoniko bat bihurtzen dela, ezta? Bai, apurra bai. Nik beti imaginatu dut kanta hau orkestrarekin. Osa, nire nahia izango litzateke kanta hau orkestra batekin, jotzea holan dramatismo puntori gobra ipatzeko. Baiz, badu ez, hasieran, Lofia protagonista, grano soinu ere sartu diozue, sokak daude, baina hasieran, kuriosoa da, nola sokak daude nola moztuta, txopeatuta dauden, eta jolas bat egin da, hori ekoizpen erabaki bat garbi, baina batez ere, parte sinfonikoaren aurretik, nostalgia, ez? Minorrek eta pianoak, ez? Tonalitate minorrak eta pianoak, nostalgia dosia handia ematen dio kantu honi. Bai, oso kantu nostalgikoa da, eta instrumentazioaren bitartez, eta ekoizpenaren bitartez, hori transmititu nahi izan dugu. Eta bai, korden presentziak eta hori azpimarratzen du. Bai, gero bateria agertzen da, sokak ere bai, sinte ere nahiko perkusibo dago, jota, ez? Edo behintzat hori da iruditu zaidana. Bai, gero bai, hor timbalak edo timbalen hotza hortik entzuten dabe, bai. Eta eraiketa, nola izan da, kantonen eraiketa? Estudioan sartu eta bion artean, eta zu esan duzun hori ez, orkestra buruan, eta guazen hau ere sartzera, eta baina muga jartzere zen erreza izango? Ia izan zan, eta aldaketa asko izan da euskantak. Baina kanta honegaz bageneukan lortu nahi genduenaren irudia oso presente. Orduan, zuzenean joan ginen hori kordetara, perkusioetara, pianoan ere hori akorde, ilun eta nostalgiko horiek bilatzera. Orduan, gero erabaki behar izan genuen, ze soinu sartu, zeintzuk ez, hau igual gehiegi, hau dramatiko geratzen da, edo ez hain elegante. Eta hor, hori buruan argi eukinda, joan ginen bilaketa lan hori egiten. Baina nahiko argi izan genduan abesti honen soinua. Abuztuak 13, nolabait ere, ondoa jota nabari zaizu hor. Gainera, 2 hilabetez prozesuak ez, hori kontatzen du, 2 hilabeteko prozesua kontatzen du. Bilboko festek ere ez zuten harindu egoera? Ez, Bilboko festek ez. Normalean egoera horietan Bilboko festek ez abe laguntzen. Baina bai, justo abuztuak 13 eta urriak 13 aipatzen dut, Eta bai, prozesu bat izan zen. Eta gehien bada, apur bat, barkamen kantu bat, bai, abestiaren, abestia jasotzen duenarentzako, eta bai, buruarentzako be bai. Ez, batzuetan prozesu baten amaiera heltzen da, ja, zure burua barkatzen duzunean, eta, implikatuak ere barkatzen dituzunean, eta barkamen kantu bat, gehien bat. Implikatuak entzun dute? Bai. Eta nola hartu dute? Ondo hartu dute. Batzuetan, niri gertatzen jata, eta da, ustot, hobeto espresatzen dela, kantuen bitartez hitz egiten baino. Beti kostatu izan jata asko, gauzak ahos azaltzea, eta adieraztea, sentimenduak eta, baina kantuen bitartez lortzen dut bide bat hori adierazteko,
eta bueno, bai, ondo. Hori garrantzitsua da. Behintzat, behin atera Claro. dela, behintzat. Hori da. Izan da bila. Bueno, kantonen zati bat ere entzun beharko dugu. Eta, hau ez dara mairu, entzutera. Bilbon ez dau inor, lagun guztiak badoa, ta ni hemen nago. Ez didazu aspaldi idatzi, ez nizun erantzun, mezut argazki guztiak ezabatu ditut. Zuazteko esfortzuen fatiga dut gorputzean, arrazoi zenuen naita ondatu dut genuena. Hondartzara jaitzinaz, bada ere, ea topatzen garen, ezain ustekabez, tatuaje batek bezala, markatuz nire zala, oraindik dastatzen dut, zure Espainien krisala. Negar egin genuen, gero alkar maitatu, korrikale egin nuen, ta zugana bueltatu. Gaur urriak 13, Bilbo lotan dago, bitartean nire ohea, inoiz baino gutxago. Eta bukerara, iristen ari gara, ja, bueno, azken kantu bat falta zego aurkezteko. Azken kantu aurkeztu aurretik ordea, beti egiten ditudan galderak, ez? Batetik, honek edizio fisikorik izango du? Bai, beitu, oso emozionatuta nau, ze aste honetan helduko dira disko fisikoa. Eta, bai, nire asmoa da Durangoko azokan saltzen hastea. Ados. Zein estandetan egongo zara? 18. estandean. Ados, begira. Hori da, The Blue estudioarekin batera, bertan egongo naz, 3 egunetan zehar. Bueno, hortaz nahi duenak eskuratu, zure gana gerturatu, eta hori izango du aukera, ez? Baizu ezagutzeko eta baita diskoa eskuratzeko ere, ze karo, hori batetik da, bestean normalean, beste bidea izaten da, kontzertuetan eskuratzea, baina ez dakit nola daukazun hori, kontzertuen asuntoa badakigulako, kontzertuen asuntoa ez dela munduko gauzik errazen aurrentxe bertan. Bai, zail daukat kontzertu bat lotuta apirilaren 16-rako,
eta izango da Biran, Bilboko Bira kultura elkartean. Eta, hori prestatzen ibiliko naz, nik uste hori izango dela aurkezpen kontzertua, badakit denbora asko falta dela, baina, bueno, inoiz ez da berandu, así que animatzen zaituet horretortzera. Eta, bueno, saiatuko naz, harinago ere, kontzertu desberdinak bilatzen, baina, bueno, gia da, gaur egun panorama ez dagoela oso errez hasi berrientzako. Ez da errez ez. Eta talde formatuan joango zara? Bai, talde formatuan oraindik taldea eraikitzen gabiz. Badeko, bueno, pertsona desberdinak fitxatuta, baina, bueno, eraikitze prozesu horretan dago. Baina bai, intentzioa da banda formatua eramatea, ja. Ados, hori ulertzeko, ez? Zer egin duzun eta zer espero behar den, gutxi gehiago zer espero behar den, zekero, zuzenekoa lehendabiziko etorri arte, hoia da, ez errez espero, eta bertaratzea, ez da. Bueno, esan dugu moduan, azken kantu bat geratzen da, Gorbeia deiturikoa, bueno, entzuten dira txoriak, testurak, pianoaren soinua ere, berezi iruditu zait, piano hori, piano bat da, edo piano elektroniko bat da? Bitu, piano bat da, eta egiten dute referentzia apur bat, animalien, ez dakit zara, animalien zenzer, ez dakit zenzer. Bueno, zintzarria. Zintzarria, hori da, animalien, hori, ez natzen direnean goizeko zintzarri horiei, saiatu gara apur bat, hori soinua edo mendiaren egun sentiaren soinu hori bilatzen. Nabari zen, pianoa niri irutitzen organikoa zela, eta horregatik egiten nuen galdera, ze soinu oso gordina du, ez, piano horrek, eta badu zekero, irabestearen bat gauza, ez, ezker eskuin badabiltza paneoan, ez, zaratatxoak, agertzen dira gauza, desartzen dira gauzak, jolaz desiente egin duzu hor, bestela pop rock abesti klasikoa dela esan genezake. Bai. Baina, bueno, ikusi mendizaleak entzati bat ere entzungo duzu, entzuleeko nahin, ze bukaeran ikusi mendizaleak ere abesten duzu, hori Gorbeia mendiarekin lotura eginaz izango da noski. Bueno, baina galderak dira, bat, Gorbeia zergatik? Bueno, Gorbeia beti izan da nire haurtzaroko mendia eta nire bizitzako mendia. Bizipen asko dekodaz mendi horretan, familiarekin ere, hurbiltasun hori, aitarekin txikitan, eta, bueno, betidanik joan izanaz bertara, eta, bueno, deko, zer oso familiarra, oso nirea, mendiak. Ados, eta bigarrena, zein jai klandestino ari zara ipatzen? Baitu, aitite amamek betidanik kontada izan doztien, nire lemako familiakoek kontatu izan doztien historioa, eta da, bertan, bere garaian egiten zituztela, kobazulo batean, euskal jaiak, klandestinoak, eta gogoratzen az, beti hortik pasatzen azenean edo, hori tortzin atala burura, horregatik bebai arbazoen oi hartzuna. Hori aipatzen dut, eta horregatik da. Bueno, begiraz, haure bada transmisio kulturalaren zer hori egiten duzu, hitzetan, azken zati horretan ere, ez, ikusi mendizalek ere hor gera da bila grabatuta, torkizunokek ere jakin dezaten zer gertatu zen duela urte batzuk. Bueno, esan dugu moduan, diskoa hurbil aurkeztuta, 18. estandean, egongo da Durangoko azokan saltzeko moduan, eta bertan izango duzu Mirariaran aberetan izango duzu diskoa saltzen, egunetan. Mirari, mila esker, gurekin izatearen. Eskerrik asko zuei, ni meneukitarren eta aukeragatik. Bueno, eta entzulei esan, beste bat saioetan ere entzungo zaituztela, abenduan. Hori da, banabilia prestatzen zaioak, eta, bertan ikusiko gara, bertan entzungo gara. Mila esker! Bai, zuri.
izan